Bueno, esan behar da, erraustegiaren aurkako movimentuak interpretatzen duela fase berri batean sartzen gerala. Erraustegia piztu dute, beraz fase berrian sartu garenez, guk uste dugu, adierazpen bat merezi duela horrek, egoera berri honek erantzun diferenteak ere agian eskatzen dituela. Azkenean, piztu dituzte Gipuzkoako erraustegiaren labeak. Ez herritarron borondatea, ez medikuen ohar larria, ez mugimendu sozial, sindikatu, alderdi eta elkarteen eskariak, ez da alternatiba hobe, garbiago, merkeago eta eraginkorragoa badirela demostratzea ere, ez inori, ez ezeri kasu egin gabe azkenean Gipuzkoako agintari politikoek eta korporazio handiek eraiki eta piztu dute Zubietako erraustegia. Proiektu kriminal hau martxan jarri duten agintarien izenak ez ditugu ahaztuko. Ez Zubieta eta ez Gipuzkoa. Gure agintariek garapen neoliberalarekiko daukaten menpekotasuna nabarmentzeko bezala mundu osoan klimaren larrialdiarekin eskatu den unean eraiki dute Zubietako erraustegia. Gainerako kutsadura eta bestelako injustiziez gain beroketa globala are larriagotzeko balioko duena. Berriro esango diegu argi eta garbi Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSOEko agintariei eta hauen konplizitatearekin erraustegia martxan jarri duten enpresei. Lehen gaiak erretzea eta xahutzea ez da jarduera jasangarria. Gezurretan ari zarete ekonomia zirkularra ahotan darabiltzuenean. Eta herritarrei gogorarazi nahi diegu erosi, erabili eta bota eredu kontsumista atzerakoia dela. Mundu honetako baliabiderik mugarik ez baliokate bezala jokatzea erokeria da. Hondamendia eragiten digu gaur bertan munduko herri eta jende askori. Eta are hondamendi handiagoa eragingo diegu gure seme-alabei eta ondorengo belaunaldiei. Hau ez da bidea. Azkenean piztu dute Gipuzkoako erraustegia. Baina erraustegiaren aurkako mugimendutik ozen diogu. Ez dugu etziko erraustegiaren aurkako borroka. Eta Gipuzkoako herritarrei azaldu nahi diegu erraustegiaren kontrako bidean zero zabor eta ekonomia zirkularraren eredu berriak eraikitzeko bidean urratz berriak emateko garaia iritsi dela. Gure agintariek, Eusko Jaurlaritzari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, mankomunitateei eta gure ingurukoen handien udal agintariei denei exigitu behar diegu. Ez erre gure hondakinak. Ez eman jaten monstruari, ez bidali gure hondakinik erraustegira. Hasteko, dei larri bat egiten diegu Gipuzkoan oraindik gaikako bilketan tamalgarri ari diren udalerriei eta bereziki hiriburuko agintariei, Donostiako udalari. Donostiako alkate eta zinegotziok. Behingoz bukatu zuen farsa. Gipuzkoako hiria kanpo eder barrentzikin bihurtu duzuen lotzagarrikeria hori eten ezazue. Donostiarrok, zuen zaborrak zuen erantzukizuna dira. Ez duzu eskubiderik zuek gaizki egiteagatik bestei paba erazteko. Donostiarrok eta donostiarrak bezala oraindik gaikako bilketan oso gaizki ari zareten Gipuzkoako beste hiri eta herrietako jendeok, zatozte usurbila eta ikusi hemendik zuen ajolabakeriak erretzera bidalitako hondakinak erretzeak zabaltzen duen ke kutsagarria. Egia da, Gipuzkoako beste udalari askok aurrera pauso handiak egin dituztela hondakinen gaikako bilketan. Batzuk, Europan eredugarriak ere badirela. Baina hori jadanik ez da nahikoa. Gaikako bilketa eraginkorrak abian jartzeko ausardia izan genuen bezala, erraustegiarekin ez kolaboratzeko urratz sendoak emateko sasoia heldu da.
Errausketarik ez baldin bada gure aldarria, urratz berri bat eman behar dugu orain. Gure udalek zorroztasunez hartu behar dute konpromisoa beraiek dirutako hondakinik Zubietako erraustegira ez bidaltzeko. Eskaera garbia da. Udalez udal eta batez ere hondakina bereizita ongi jasotzen ari direnetan, ez eraman gure hondakinak erraustera. Gipuzkoako herritarrok ere ekintza berriak asmatu behar ditugu Zubietako erraustegi kriminal horrek inguruko jendeak eta etorkizuneko herritarrak kutsatu eta kaltetu ez ditzan. Ez elikatu erraustegia. Erraustegiaren aurkako mugimendua.